irugarren urtea euskaltzaindiaren bizitzan hasteko puntuan dagoela, mezu berberari eutziz, harago joan nahi dugu. Eta dei zabal bat egin nahi diogu euskal gizarteari, euskararen etorkizuna eta euskal kulturaren etorkizuna guztion artean egin dezagun. 100 urte eta euskaltzaindiaren egin beharrak eta helburuak ez dira asko aldatu. Egiteko moduak eta harreman sareak ordea bai, eta gure betiko zuhaitz berri bihurtu da. Plaka nagusietan ainoikoa den zirkuito baten modura, bere betiko adorea eta bizitasuna erakusteko. 4 haizetara zabaldu nahi du euskaltzaindiak nahia. Euskal gizartearekin batera aurrera egiteko nahi hori. 100 urte eta hemen gaude. Bizi-bizi. Beti egin duguna egiten. Euskara ehuntzen. Gure hizkuntza doitzen eta egokitzen. Ekin eta jarrai euskara bera eguneroko mintzatresna izan dadin. Mendeurrena ospatuko dugu 2018ko irailean hasi eta 2019ko urrira bitartean. Egitarau akademikoaz gain, egitarau instituzionala egongo da. Hau da, mendeurrenen hasiera ekitaldi bat edukiko dugu, mendeurrenen amaiera ekitaldi bat edukiko dugu, baina tartean, herri erakunde nagusienekin ekitaldiak egingo ditugu, euskal kultura eta euskara sustatzeko eta elkarlanaren garrantzia azpimarratzeko. Iruditzen zaigu, gizartearekin batera aritu behar garela, gizartearekin jolastu behar dugula, gizartearekin emozionatu behar garela, eta horretarako antolatu ditugu koru emanaldiak, antzerki emanaldiak, musika emanaldiak eta bestelakoak Euskal Herrian zehar ibiliko direnak hilabete guzti hauetan zehar. Xehetasunak izango ditugu urreratu ala, bakoitzak bere aurkezpenak eta izango dituelako, eta nire aldetik besterik ez.